etortzen begiratzea, igande euritsuak udazkenean, leioan jarrita gela barruan. Gogoko dute lurrak neguan, erakin dakarren lasaitasuna, denborak gelditu balitz bezala. Eta beti pentsatzen zaio, astoen erotzean, loretan, benetan, izarren mintzatzean, euritan tabakoitzean, benetan. Esanen bat bilatzen bada, egiak itxitan non nahi ezan da, egunak emango nituzke ala, haizeak kantatzen duen artean. Eta